Kaixo, gaur liburu batzuen gomendioarekin nator. Ez dakizuei pasatuko zaizuen, baino aurrak irakurtzen ikasten hasten direnean, letra handiak ikasten hasten dira. Eta ez da erresa letra handiak dituzten liburuak aurkitzera. Hemen kolekzio bat, Munstroen eskola. Liburu dibertigarriak eta batez ere letra handiekin idatziak. Letra handiz daude, aurrek erraz irakurri dezakete, marrazkia dituzte eta testua ez da asko. Aurrei gustatu ez dezuen monstro kontua, dibertigarriak dira eta oso errez irakurtzen dituzte. Irakurtzen ikasteko aproposak. Zer berezitasun dute gainera liburu hauek? Bukaeran, liburu bakoitzaren monstroa nola marraztu adierazten du. Pausoz pauso, beraiek marraztu dezakete horri batean liburua. Beraz, irakurtzeaz gain, marrazketare landuko dute. Gomendioa guretzat, Munstroen eskola kolekzioa. Liburu pila daude. Kontuan izan, liburutako batzuk txikiz idatzia daudela. Letra larria markatzen du normalean, hauek markatu gabeak, letra txikiz ere idatzita daudelako. Beraz, fijatu zaitezte letra larria edo letra txikian nahi dituzuen. Hurren arte!